Egunon, eta eskarek asko tortzearren, Azkuna zentroan gaude, Bastida aretoan, eta hemen aurkeztuko dugu laugarren loraldia. Eskarek asko tortzearren denok, artistak, kazetariak, erakundeak, laguntzaileak, eta, hasierako hitzak izango dira, Bilboko udalaren kultur zinegotzia, Nekane Alonsorenak, eta jarraian Bizkaiko aldundia, Foru Aldundiako kultur diputatua Lorea Bilbaorenak. Bai? Nekane, mesedez, etorri. Egunon guztioi eta mila esker etortzaitik prentzaurreko honetara. Manolek esan dauen moduan abian dugu berriz ere Loraldia festivala, laugarren edizioa, aurtengoa, etengabe hasiz doan ekimen honek negutik eta udaberrirako jauzia egiten lagunduko duzkuna, Euskal giroan murgilduta. Loraldia izenak berak esaten dauenez, Euskal kulturari udaberri giroko loraldia erraztea eta da ekimen honen helbururik nagusiena. Eta Euskal kulturaren gaur egungo disiplina eta adierazpide guztiak ikutuz egin nahi du. Kalitateari, profesionaltasunari eta batez ere gazteak hurbiltzeari lehentasuna emonez. Dakizuenez, Loraldia festivalak, Anton Abadia Euskal kultur eragileak duela mende bat eta erdi sortutako lore jokoen lekukoa hartu dau. Euskal kulturak 21. mende honetan izan behar duen lekua eta balioa aldarrikatzeko, eta non eta Bilbon, eta kasu honetan, aurkezpena gaur ere hemen Azkuna zentro honetan. Izan ere, sasi guztien gainetik Euskal kulturaren katea ez da etengo, herritarrok euskeraz bizitzeko eta Euskal kultura bultzatzeko asmoari tinko eusten baldin badiogu. Geurea da beraz erronka eta erantzunkizun nagusiena. Por cuarto año consecutivo, el Ayuntamiento de Bilbao se suma a este festival, a Loraldia, el Festival de la Cultura Euskaldun Contemporánea, una iniciativa enraizada en los Juegos Florales que el gran impulsor cultural Antón Abadía puso en marcha hace ya más de siglo y medio, pero con la vista puesta en las múltiples disciplinas y formas de expresión que caracterizan el mundo de la creación cultural en euskera en este siglo XXI. Bertsolaris, raperos, gastronomía, literatura, música, teatro, danza y otras muchas formas de hacer cultura se combinan también en esta cuarta edición del Festival Loraldia, que apuesta una vez más por la calidad, la profesionalización y la adhesión y afianzamiento de nuevos públicos, sobre todo de jóvenes que sigan apostando por mantener la cultura en euskera como una de las más dinámicas de todas las culturas en lenguas minorizadas de nuestro entorno más cercano, a pesar de algún que otro, que estos últimos días estamos escuchando, que hay alguno que otro por ahí, que no lo tiene tan claro. Izan direlako gara eta garelako izango dira. Lejos quedan ya aquellos negros augurios sobre el porvenir de la lengua y cultura vascas lanzados en los Juegos Florales, celebrados en 1901 en el Teatro Arriaga de Bilbao por nuestro polémico escritor bilbaíno Miguel de Unamuno. Afortunadamente sus palabras han quedado superadas ya por el paso del tiempo y el Loraldia nos demuestra una vez más que no hay nada imposible cuando existe una firme voluntad colectiva, y a esa firme voluntad colectiva, como no, se suma el Ayuntamiento de Bilbao una vez más. Nire aldetik ez daukat besterik esateko. Yo os invito a todos y a todas a participar en Loraldia. También desde aquí agradezco a todas los colaboradores, a todas las empresas que han ayudado, a todos los artistas y las artistas que vais a formar parte de esta cuarta edición de Loraldia. Y esperemos que Bilbao se convierta, porque así va a ser una vez más, en la puerta de entrada y en la capital de la cultura euskaldun actual. Nire aldetik beste barik eskerrak emon, Imanol eta Loraldiko arduradun guztiei aukera emotearren gaur hemen egoteko niretzako ohore handia da. Eta orain uste dut Loreak daukala hitza, beraz, tokaten jatzu. Testigue, pasados Nekanek eta hartu inberko da. Egunon guztioi eta eskerrik asko Loraldiko arduradunoi gonbiteagaitik
ekitaldi hontan parte hartzeko, aurkezpen ekitaldi hontan parte hartzeko. Loraldiaren edizio barri baten gagoz, 4. aldia da, euskal kulturaz gozatzeko hitzordu paregabea daukagu, ez? Eta hasi nahiko neuke eskerrak emonaz eta zorionak emonaz, hau posible egiten daben artista, sortzaile guztiei. Eurak barik, ez geunkelako izango loraldirik, eta uste dodalako gainera, momentu hontan, bagagozala nolabaiteko loraldi baten kulturari dagokionez, eta batzuk ikusten ez badabe ere, hizkuntzai dagokionez ere bai. Loraldiagaz gure kultureak daukan aberastasuna plazaratu egiten dugu. Loraldia tresna garrantzitsua da gure berbetearen, gure kulturearen, eta orokorrean gure balore, nortasun, eta barru-barruko izakeraren transmisioa bermatzeko. Loraldia es una pieza importante para garantizar la transmisión de nuestra lengua, nuestra cultura y por ende de nuestros valores, de nuestra identidad, de nuestra esencia. Las artes escénicas florecen en primavera con Loraldia. Es un escaparate que muestra que nuestra cultura es garantía de calidad y que nuestra lengua suma. Y creo que es preciso reconocer y agradecer el esfuerzo de todos, el esfuerzo y el trabajo de todos y todas esas personas que consiguen que esto sea realidad a día de hoy. Arte eszenikoak loratu egiten dira udabarrian loraldiagaz. Hain zuzen be, gure kultureak kalidadearen bermea dala eta gure hizkuntza danontzako balio erantzia dala erakusten dauan erakusleio aparta da loraldia. Euskerearen bizi indarra sendotzeko ezinbestekoa da hizkuntzaren ezaguera eta erabilera arlo guztietan bermatzea eta areagotzea. Horreri jagokonez gainera, loraldiak paper garrantzitsua jokatzen dau transmisioan eta sustapenari jagokon eremu honetan. Loraldia eskola erronka estrategikoa da. Kultura jardueretan parte hartzea txiki-txikitatik sustatzea transmisioa bermatzeko helburuagaz. Euskal kulturea sortu eta transmititzearen arloan beharrean jarraitzeko apostua egiten dugu Bizkaiko Foru Aldundiaren arduradunok. Eta helburu hori lortzeko, ekimen publiko eta pribatuaren arteko alkarlana gakoetariko batala uste dugu. Euskaldunon nortasuna geure hizkuntzeagaz eta geure kultureagaz ere egiten da. Horregaitik berresten dugu euskal kulturgintza babestu eta suspertzearen alde lehen, orain eta aurrerantzean ere egingo dan apustua. Euskal kulturaren arloko topaketa oneri babesa emoten dautzogu Bizkaiko Foru Aldundiak euskal kultura arnaz berritu gura dogulako. Euskerea eta euskal kultura plazaratzea eta loratzea. Hortze dago gakoa, gure kulturaren eta gure berbetearen aberastasuna azaleratu eta baloratzeko, balioan jartzeko. Eta hain zuzen be, loraldiak urtero jorratzen dau eremu hori. Arteari dagokiozan askotariko arloak egokiro landuz. Horren bestez, Aldundiko arduradunok euskal kultura erruz bultzatzearen aldeko apustu sendoa egiten jarraituko dugu. Loraldiari eta honen antzeko proiektuei laguntasuna emonez. Izan be, proiektu honek argi eta garbi erakusten dau, zano garrantzitsua dala arlo publikoaren eta pribatuaren arteko kolaborazio sendoa. Aflorar el euskera y la cultura vasca es clave para reconocer y poner en valor la riqueza de nuestra cultura y de nuestra lengua. Loraldia hace esta manifestación cada año en diversas disciplinas artísticas. La identidad de nuestro pueblo se construye con nuestra cultura y con nuestra lengua. Se construye conociendo y valorando nuestros orígenes, nuestras tradiciones, renovándolas, creando nuevos espacios y nuevas formas, actualizando aquello que mentes atrás, esateko izanaz, que siglos atrás se ha creado y ha funcionado, modernizando, creando cosas nuevas. Por ello, desde la Diputación apostamos por dar alas a la cultura vasca, dando apoyo a proyectos como Loraldia. Un proyecto que no es sino otro botón de muestra más de la importancia de la colaboración público-privada. Eskerrik asko eta aldo zuen guztietan, batek, zeinbeste batek, zein hori esan, segi euskaraz.
Eskerrik asko Lorea, eskerrik asko Nekane. Jaurlaritzarekin batera, zuek zarete gure oinarri publikoa, ez? Eta eskerrik asko bebai, elkarlanean aritzen garen guztiok eta arlo pribatutik ere etorri diren ordezkariak. Ipar haizeak hotza omen dakar, eta hego haizeak berriz mundua mugitzen duela, dio Juan Carlos Pérezek kantu eder batean. Loraldiak, hala ere, 4 sormen haizetara putz egiten du. Sormen haizeek emozioaren lurraldeetara garamatzate. Hona hemen 4. haizealdia. Belak bete ditu eta pres kultur itsasoetan barna nabegatzeko. 22 egun, kultur bete egunak, emozio bete egunak, 30 itzordu artistiko, anitzak, berriak, ausartak, 20 aretotan, inoiz baino gehiago, 120 sortzailetik gora igaroko dira eszenetatik. 4. loraldia dakar, euskal kultura garaikidearen lekukoa gara. Bilboko bihotza hartu eta berriro loratuko da. Azken aldi honetan maiz ari da Bilbo kanpora begira. Horregatik 4. loraldi honek barrura begiratzeko tenorea dela aldarrikatu nahi du 4 haizetara. Barrura begiratzeko leihoak zabaldu nahi ditugu. Geureari eutsi, gugandik abiatu, euskara jalgia dimundura eta Bilbora jakina. Egitarau zendu eta oso bat aurkeztera gatoz. Gure hildo estrategikoetan kokatu bezala, euskal kultur industria suspertzea eta sortzaileak ikusgarri jartzea ditugu xede. Goazen emozio festa haundi honetara. Loraldiaren egitasmoko kolaboratzailea den Goizalde Landaboso gurekin dago eta egitarau honen lore ostoak erantziko ditu apurka-apurka. Lili bat hartu eta osto erantzi. Ez da makala erronka. Loraldiak dakarrena mamitsua eta emankorra delako. Zinema, arte plastikoak, bertsolaritza, dantza, musika, literatura, kulturtailerrak, teatroa, gastronomia, arte iraungaitza, berriro ere denetarik dago hemen, loraldi honetan, 4. loraldi honetan, eta denentzako. Horrela da loraldia gure gaurko sormenaren erakusleio haundi hau. Udaberriko festivala neguaren azken elurretan hasten da. Eguzkiak urtzen du goian gailurretako elurra, uharka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Hauxe da Mikel Laboak kantatzen zuena eta Joxan Hartzek idatzi egin zuen abesti edo poema baten hasiera. Eta hau izan dadila gure gaurko omenaldi txikia. Katea ez da eten eta Isturitzetik Etiopian barrena izaneko ikuskizun berritzailean hartzeren arima izango da gurean. Arte bide gurutzeak maite ditu loraldiak. Aipatutako ikuskizun honetan, musika, DJ, literatura eta zinema uztartuko dira lan berean, lan beretsuan. Fusioak ditugu, topaketak, elkar topaketak ditugu maite loraldian. Hauxe izan da, lehenengo lore ostoa nolabait esateko. Bigarrena, Mikel Martinezen eskutik datorkigu. Bera sortzailea izateaz gain, badakizue, eta ez badakizue oraintxe esango dizuegu, tabernaria ere bada. Hau da, taberna sorkuntza atzailea nolabait esateko. Beraz, tabernariarena egingo duen antzerki lan berezi bat aurkeztuko du tabernaria eta antzeslea den Mikel Martinezek. Hau da, hau korapilloa sortu zaidana orain, baina honena da Mikel Martinezi bidea ematea, bera etorriko da, eta berak azalduko digu askoz hobeto zer egingo duen. Bai, etorri dira. Bueno, Patxok azalduko dizu egian hobeto zer dena, hau, nik satitxo bat egingo dizuet, bai? Bueno, ensaiatzen ari gara, egia esan estreno mundiala izango da. Instrukzioak botatzeko ondo bat kaina
izango da izenburua, atzetik aurrera egiten delako, eta bueno, hor instrukzio batzuk daude, instrukzio bat kontatuko dizuet gutxi gora bera. Bosgarren urratsa. Kaina, bigarren aldiz, erreposoan utzi. Horrela, presarik gabe. Nagusi zaharrak goraipatzen zuen nire denbora patxada sartzeko doai hau. Zurekin denbora atzera egiten duela ematen du eta ez aurrera. Nagusi berriak, bere semeak gauza bera pentsatzen du, baina berarentzat defektua da. Begira nola igotzen diren burbuilak, bakoitza munduan bere tokia aurkitu nahian bezala. Batzutan basoari begira jarri eta ni ere horrelako burbuila bat naizela pentsatzen dut. Nire tokiaren bila, beste milaka burbuilen artean. Nire tokia topatu dut nik? Ez dakit. Lehen baiez uste nuen hau zela, taberna hau. Hain ziur nengoen horretaz, ez naiz inoiz saiatu beste toki bat bilatzen. Bakarrik bizi naiz. Emakume bat aurkitu beharko zenuke, esaten zidaten. Topatu dut, aspaldian, gainera. Arazoa da berak, emakumeak, jakin ere ez dakiela. Eta ez du jakingo. Jada beranduegi da. Beranduegi. Ondo pentsatuta nien naiz goraka dijoazen burbila horietako bat. Ez. Ni basoaren kristalari pegatuta geratzen den burbuiloetako bat naiz. Gora egiteko, aske izateko beldurrez. Zertaz ari nintzen. Bosgarren urratsa. Kaina erreposatzen utzi bigarren aldiz. Hoi izan da, bosgarren urratsa. Bravo! Bueno, lehenik eta behin barkamen askatu du artista Ganorabakook, ze gainera berandu etorri garenak artistak ginen, eta ez bestelakoak, ez periodistak, ez berandu etortzeagatik. Bueno, gure defentsan esango du gaizki ulertu txiki bat egon dela, baina bueno, dena den parkatu itxaron arazteagatik. Bueno, hau da tabernariaren lagin zati txiki bat, historia berezia da gauza askogatik, nik uste dut. Alde batetik, mini teatro da, edo gaur egun konsideratzen den hori ez, denbora laburreko antzeslara da, 20 minutukoa, baina hori ez da bat ere berrikuntza. Ez berrikuntza da, kasu honetan testua idatzita dagoela, toki jakin baterako eta pertsona jakin baterako. Hau da, Bilbao Tabernako eta Mikel Martinez egiteko. Hori da historia honen ezaugarririk importantenetako bat. Hau da, teatra la carte, eta entzuzen ere, nik aspaldian ikusten nuen Bilbao Tabernan ekitaldi asko egiten era, sorkuntza kulturaleko gune bada, eta esan nuen, joder, egin dezagun, zerbait badakagu tabernari bat, badakagu aktore bat, eta orduan egin dezagun, ez? Eta beste berezitasun bat da, historia, eta hori da, joku narratibo bat, historia atzetik aurrera kontatzen da, bai? Hori da bi ezaugarri horietako bat. Eta gero gabeko ordu txikietan eskainiko dela, taberna bati dagokionez, gabeko 11:00. Baina tabernari ez gain, Loraldian Anton Abadia berreskuratzen du. Loraldiaren lehenengo ekitaldia, lehenengo Loraldian, Anton Abadiaren monologo bat egin zuen Aitor Mazo zenak, eta testuanik idatzi nuen, eta gero, egia esan nahiko gauza
simplea izan zen, montaje bezala, oso, nik uste oso loraldi bat hasteko oso gauza propioa zela, labadiarekin hasteko, baina oraingoan, halako ekoizpen pixka bat dotoreagoa eta jantziago bat egin behar da, Aitor Mazoren in memoria, eta antzeslea izango da Txominegi iparraldeko klasiko bat. Musikariak egongo dira bertan, Xavier Zeberio, Michel Duko eta Alaia Philips, eta zuzendu Oier Gillanek zuzenduko du. Beraz, Aitor Mazoren memorian hau, Metro Kuadroka, Teatres de Chimers eta Loraldiren arteko elkarlana da. Bai. Eta antzerkiari dagokionez, hirugarren ekoizpena, 3 emakume izeneko antzeslana da. Silvia Plath poeta Ipar-Amerikarraren testuetan oinarritua, Mireia Gabilondok zuzendua, eta Arriaga eta Loraldiaren ekoizpena da. Bai. Eta orain teatrotik batantzara egingo dugu salto, eta zuekin Ika eta Oinkari taldeko dantzariak. Orduko horrentzuten da kondena, hartu nahi ukek baratzauntako zagar goxota onena, oa kanpora lotxagabea eta pagazak ogena, oa kanpora lotxagabea eta pagazak ogena. Eskerrak, eba etzen bat ere tutuna. Ze paradisu klase da zagarra jatea debekatzen duena. Piztiak, zagaztira, ja!
Kaixo egunon. Hauze da sagarturen edo izango denaren zuen sagarkoska gaurkoa. Eta aukera izango duzue, martxoaren 17an, kanposen aretoko estrenaldia ikusteko. Guretzako estrenaldi bikoitza, Bizkaian ere egingo dugun lehenengoko aldia izango delako. Sagartu pasadan uztaian estrenatu genuen Gipuzkoan, kale ikuskizun modura, eta hau izango da, lehenengoko aldia esan dudanez, aretoan aurkeztuko duguna. Horretan ari gara orain, ensaiotan, 10 minutu luzatzeko kaleako denporak eta aretokoak ezberdinak izaten direlako, eta baita ere egokitzapena egiten aretorako. Eta sagartu, berez, sagarretik abiatuta hasi ginen, betidanik iruditu zaidalako, sagarra dalako oso elementu edo fruta edo objektu dantzagarria bere borabiltasun horretan, bere hainbat kolore horietan iruditu zitzaidan bazeukala zer kontatu, gainera kontutan hartuta batetik nina sagar sale amorratuan izan da, egia da, beti bat daramat bat. Eta beste bat, izan zen pentsatuz ere bai, historian zehar sagarrak zenbat esan nahi izan dituen, askotan gaina emakumezkoei lotuta eta ez oso modu honean, eta orduan pentsatu nuen bazela garaia behar bada gogoan eukalako kalera ateatzeko, zerbait festatik hasi eta festarekin amaitu, eta batez ere pentsatu sagarra tentazioa da. Eta tentazioa konfliktoa da, emozioa da, haserrea da, baina gure kasuan, oinkari eta ika bildu dira. Bigarren ikuskizuna da, elkarrekin lanean egin duguna, lehendabizikoa itsasoaren emazteak izan zen, aretorako egin genuna, eta hau bigarrena, eta beste behin uztartu ditugu musika zuzenean, dantza eta antzerkia. Dramaturgia baten menpe dijoa ikuskizuna, Mirengo Genola aktore, hori guzti hori arilkatzen, Iñaki Diegez, bera izan da musika espreski ikuskizun honetarako sortu duena eta sortzen ari dana, ze oraintxe beste 10 minutu luzatzen ari gara eta horretan ari gara orain ere, aldapeko sagarraren kantua, melodia, oinarri hartuta, oso erritmo ezberdinetara eramango dugu, eta koreografietan Eneko Gil egonda, eta, Nineu Arantxa Iturberekin batera testoa kontzen, eta baita ere, gero zuzentzen ikuskizuna, eta, uste dut, nik konbidatzen dut bizkaitar guztiak, baita Euskal Herriko guztiak ere bai, iruditzen zait, sagar bete etorriko garela udaberri honetan, hainbeste euri, guk sagar zaparra da ekarriko dugu kanpos aretora, eta benetan uste dut ondo pasatzeko ikuskizuna dela, baita ere hausnarketarako, Ebaren paradizuko sagarra, sagar ustelak, sagar perfektuak, gaziak, gozoak, denetarik izango dugu, jakinda gainera gure tradiziotik abiatu gara, jakinda Euskal Herrian sagarrak urteetan zehar, ze eragina izan duen, ze garrantzia izan duen, eta geure tradiziotik abiatuta loraldi honetara gatoz garaikidetasuna landuz, plazara ateraz, eta gugandik mundura zabalik. Eskerrik asko. Guztira 16 dantzari izango dira, guk gaur 3 izan ditugu hemen, eta oraintxe badijoaz unibertsitatera korrika. Eskerrik asko Agurtzane Intxaurraga. Ika taldea eta oinkari taldea elkarrekin arituko dira loraldian. Baina loraldia honek dantza asteburu bikaina ekarriko duelako. Martxoaren 16 eta 17an 3 dantza emanaldi esanguratsu etorriko dira edo egongo dira. Larun batean sagartu, Agurtzane Intxaurragak oraintxe aurkeztu berri duguna eta zatitxo bat ikusi dugun hori,
Igandean berriz, bi emanaldi egongo dira. Goizean, Kukai eta Oteiza arituko dira, Oteiza ez da arituko, Kukai arituko da, eta eskainiko duen, Oteiza arituko balitz, zoragarria izango litzateke, hemen albistea universala izango genuk, ez da? Ez da arituko. Oteizak 110 eskainiko du, esperientzia oso berezi bat da, loraldian baino ez da gertatuko esperientzia hori, hau, beraz agian agertuko da Oteiza, hologramak orain modan jarri dira, beraz, hor uzten dut. Oteiza abia puntu koreografia oso garaikide bat egingo dute. 30 minutuko 3 emanaldi izango dira, Euskalduna jauregian, eta esan bezala bakarrak izango dira, 3 hauek bakarrak izango dira momentuz. Loraldiak eskaineko dituena. Eta arratsaldez, lekeitioak. Hauek ikusteko ez gara lekeitiora joan behar izango, berton eskaineko baitituzte. Deustuko la Fundizionen, Mikel Laboaren lekeitioak abia puntu hartuta, Michel Tere Lapurtar koreografoaren azken sormen harrigarri bat eskaineko dute. Estrenani mundiala Biarritzen aurkeztu baino lehen, Loraldian aurkeztuko dute, Bilbon aurkeztuko dute, eta, esan behar dugu, Michel Tere dela gaur egun dantza garaikidean dagoen sortzaile haundienetariko bat. Eta dantzatik musikara egingo dugu jauzi, musikaren arloan ere badagoelako zer eskainia, tartean egongo da Inun. Eta Inunek oraintxe bertan eskainiko digu abestiaren zatitxo bat. Bai. Odoiaren tristeziarekin batera ziutate honen soinekoa udazkenetan lambroa da eta bere zabaialaino baso bat non biziden jarriaren bada espadako agonia. Inunek kantatutako abesti hau Erdoiarena oso ondo datorkigu ondorengoa aurkezteko. Berak aurkeztuko du bere 3. diskoa, aurrerago, Loraldian egingo du, baina aurkeztu behar dugu lehenago Kafean Zokian Ruper Ordorikaren gau bat antolatu dugu. Gau hori Izarran Estar programaren egitasmoaren barruan dago, ez dakit ezagutzen ote duzuen Izarran Estar programa, baina ez baduzu ezagutzen, gomendatzen dizuet, oso kontzertu interesgarriak egoten direlako. Gau honi, dabilen harriari so eman diogu izena, bere Ruper Ordorikaren disko baten izenburuarekin jolasean edo. Eta hor sortzaile talde nabarmen bat egongo da Ruper Ordorikari omenaldia egiten. Bernardo Atxaga, Fermin Etxegoien, Ken Zazpi, Isiar Oreja, Maiz edo Mize, miren ez dakizelan esan behar dan. Maiz, ez? Maiz, Miren Arbaizaren azkenengo proiektua eta disko berria kaleratu du, berak bakarrik, Napoka Iria utzi ostean. Peti ere egongo da, Balerdi, eta Mikel Uraken belaunaldi berriko harribitxi bat dena. Denak bilduko dira Ruperren kantuak kantatuko dituzte, bersioak egingo dituzte, eta festa bat egingo da, Ruperzale amorratu guztiak eta amorratuak ez direnak amorratuko dira, edo amurraraziko ditugu jaialdi honetan. Azukre koskorrak beraz prestatu ditugu Oñatiko kantagilari omenaldia egiteko. Inunen disko berria eta Ruperren gau hauetatik haratago musikak badu zer eskainia Loraldia honetan eta oste joango gara aztertzen. Bill Bronx, hip hop, beatbox eta street dancen eremu honetan Gaton, Kirrinka Kriu, Selekta Estepi eta Euskal Herriko beatbox txapelketa izango da. Etorriko dira,
beste egun batean, Amorante eta Mursego elkarrekin vampiro maitaleak izeneko ikuskizuna plazaratuko dute, biak dira oso sortzaile ezagunak, banakaritzen dira, noizean behin batzen dira, eta loraldian ere batuko dira vampiro maitaleak eskaintzeko. Imanol Jazz, Iñaki Salvador eta Carlos Jiménez piano joleak aurrez aurre egongo dira, piano bi eta hots bi. Hotsak izango dira Ainara Ortega eta Peti, eta Laurek omenaldi berezi bat egingo diote Imanol Lartzabal zenari eta bere kantuei. Ez ditzu gogoan ere izango dugu Imanolen antzera, ez ditzu garai bateko kantaria izan zen, aitzindaria izan zen bere horretan, eta euskal kantagintzaren aitzindaria izan den bezala, guk ere omenaldia egin nahi diogu, sekulako hautsa zuen kantari honi omenaldia egiteko, Robles Arangiz familia egongo da, ez ditzu badakizue Robles Arangiztarra zela, Niko Txart ere egongo da, eta Gontzal Mendibil ere bai. Izaro, azken boladotan entzuten ari gara, batez ere disko berria, bere bigarren disko aurkeztu duelako. Azken izar honek Eason izeneko bigarren diska aurkeztuko du Arriagantzokian, loraldia aukeratu du disko berria hau aurkezteko eta kontzertua eskaintzeko, eta kontzertu honetan jakina eskainiko ditu abesti berriak eta abesti zarrak ere bai. Eta musikari dagokionez esan bezala eskaintza oso zabala eta anitza izango da, estilo gehienak jorratuko ditu loraldiak. Iruditzen bazaizue, holan apuiskat sartu gaitezen loraldiaren giroan, Inunen beste kantu bat entzungo dugu, oraingoan berea. Eskerrik asko. Gure kasuan guk martxoaren 22an aurkeztuko dugu Aingurak diskoa, Kafe Antzokian, eta, orain, imaginatzen duzuenez, entseguak eta egiten gabiltza, eta kariño handiz, eta uste dugu, aurkezpen eder bat egingo dugula. Zer esango dutzuet, Diskoa taldean sortu dugu, eta aurkezpena be taldean egingo dugu.
6 musikari esango gara tabla gainean, Bihotz Gorospe, Argi Beleuba, Dani Tomas, Ekain Alzola, eta kasu honetan trompetista batekin bebai, estrenatuko gara, Sergio Mayoral, eta esandakoa bakariño handiz prestatzen ari gara zuzeneko hori, eta bueno, gonbidatuta zaudete. Eskerrik asko. Eskerrik asko Inun, martxoaren 22an izango da bere kontzertua. Ez da erraza laburbiltzea jaialdi goritsu honek izango dituen gauza guztiak, baina goazen apurka-apurka amaitzen eta azken txampan sartuko gara azken gauzak aipatzen. Literatura, arte plastikoak eta bertsolaritza. Literaturari dagokionez, izen asko eta oso nabarmenak etorriko zaizkigu loraldiara. Joseba Sarrinandia ez da etorriko, baina bere presentzia egongo da. Arantxa Urreta Bizkaia, Xabiera Muriza, Daneles Arriugarte eta Ekaitz Goienetxea. Aipamena merezi du Arantxa Urreta Bizkaiaren parte hartzeak, berak testu berezi bat prestatu duelako, geroari buruzko testu bat prestatu du, etorkizunak harrapatuta, badakizue, azken asteburuan gustatzen zaigula bertsolari bat, idazle bat, eta musikari batzuk elkartea, eta gai jartzaile bat ere bai, eta beraiekin guztiekin egiten dugula horrelako saio berezi bat, Guggenheim Museoaren aretoan izaten da, eta horton ere izango da. Arantxa Urreta Bizkaiak idatzi duen testua da irakurriko duena, Maialen Lujanbio eta Uxue Alberdi arituko dira bertsotan, gai jartzaile moduan Josu Goikoetxea, eta emanaldiari musika jarriko dio Joserra Senperenak bere pianoarekin. Etorkizunak harrapatuta Guggenheimen aurkeztuko da, esan bezala, eta hau ere aurkezpen universala izango da. Eta beste bi bertsolari arituko dira, Jon Euria eta Jon Martin, beraiek ere eskultore batekin arituko dira, Beñat Krolemekin, eskultura eta bertsoa uztartuko dute, olako performance berezi bat egingo dute, eta aukera izango dugu ikusteko. Iruditzen bazaizue, entzungo dugu Jon Euria bertsolaria, zelan azaltzen digun, zer egingo duten, zehatz-mehatz bertsolaritza eta eskulturaren arteko performance honetan. Bertsoa eta artean diren eskultura, murgilduaz holtzaren mundu ezkutura, nola jartzen ditugun beinaten eskuran, gure posizioa eta estruktura, biak gara artista eta eskultura. Astelena da, sentitzen dut, astelena da denontzako, niretzako ere bai. Bueno, literaturaren esparruan, berreskuratuko dugu Joseba Sarrinandiaren narrazio zahar bat, Eregen alabaren ikuskizuna horretarako prestatu dute. Hemen literatura, historia eta erdiaroko musika uztartuko dira. Eta joan etorriak hitzorduan 7 idazle kolaboratuko dute. Etorkinen lekukotasunak Euskara Unibertsora ekarriko dute, eta Lamin Diaguara musikari afrikarrak giroa musika jarriko du. Euskal Herriko aniztasuna isladatuko duen proposamen artistikoa izango da eskainiko duten literatura eta musika uztartuko dituen ikuskizuna. Eta Euskal Zinemak ere badu loraldian leku, ez? Alde batetik Atletik Fundazioarekin batera sortu dugun dokumental baten estrenua, Thinking Football Film Festivalean, eta horrez gain, Bego Bikari hori egingo diogun omenaldia. Bego Bikarioren 7 film labur ikusteko aukera izango ditugu, eta berarekin sormenari buruz ere hitz egiteko aukera Iratxe Fresnedaren laguntzarekin. Festivalak ezin sartu kutxatila txiki batean, oraindik falta zaigu aipatzeko loraldi askolako bi ekoizpen, Raimon bikan diren artefakto artistikoak kalean, eta azkenik ardo dastaketa eta garagardo dastaketa bat. Batean ardonak xerri dendan, bestea Baskeri tabernan. Eta hori gutxi balitz, mintegi bat antolatu dugu, ikastaro bat, Gotzon Barandiaranek eta Rafa Ruedak
zeri kantatzen diogun Euskaldunok izeneko tailerra. Beraz, hemen dago Euskal Kultura gaur, eta hori dana plazara, ezin izango genuke eruan, hainbat bidairen laguntza ez ba genuke, ez? Eta horregatik laugarren loraldia loratuko da, hauei esker, eta banamanan aipatuko ditut. Bilboko Udala, Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Laboral Kutxa, SGAE, Azkuna Zentroa, Arriaga Antzokia, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mikel Laboa Katedra, Elkar, Azkue Fundazioa, Metro Kuadroka, Teatre de Simers, Bira, EITB, Berria, Deia, Gara, Guggenheim Toparte, Euskalduna Jauregia, Bilborrok, Itxasadarraren Itxas Museoa, Euskal Herria Maika Kolore, Pamiela, Kafe Bar Bilbao eta Baskeri. Zubi esker, Euskara unibertsotik sortua udaberriko festival haundi hau. Eta bukatzeko, daramagu denbora hemenez, harribitxi bat estrenatuko dugu orain, loraldiaren espota. Harribitxia da, ze loraldiaren espota ikusiko duzuen bezala, artea da. Eta arte efimero honetatik hasten da gure loraldia, hau da, loraldia hasten da, loraldia baino lehenago. Aste honetan EITB-en. Orain ikusiko dugun espotarekin. Ikusi duzuen bezala, jarri ditugu artistak lanean, bazen garaia. Rastrilloekin. Eta Robert Garairi esker, arte lan txiki hau egin zuten ondarrean, eta Santi Janizek bere dronarekin grabatu zuen, eta gero, editajea Mikel Clemente. Hau azaltzeko, eta spot haundi guztiek bezala, badute, historia txiki bat, eta historia hori beste bideo batean ikusi behar da. Eta hain ikusiko dugu bideoa apur bat azaltzeko, nola egin zen espota, eta nola egin zen arte pieza txiki hau. When
benetan ederra egin duten lana, eta horon izan dedila loraldi osoa, ederra Urda ibai eta pieza hau bezala, ez? Bueno, hemen bukatzen dugu prentxaurrea, ez dakit gaztelaniaz esan behar den zerbait, norbaitek behar duen ala ez, bukatu txate emango genuke gure mezua, galderaren bat baldin badago, ba orain da txanda. Bai, Iñigo Astizek dauka galdera bat. Ai, zain jarriko duzu, Hori gero egingo dizu. Ainga. Zenbat estreinaldi izango diren, ez dakite zenbatuta duzuen, ze aipatu dira hainbat, baina ez dakite badagon zenbakia zazpi, Ez du kontatu, harrapatu nauzu. Zer da estrenaldi bat ere, ez? Ikak egiten du antzokiko estrenaldia, ez? Hainbat emanaldi dira, kukaiko adibidez da bakarra. Principios ez dut asmorik berriro egiteko. Ez ditxu gogoan, da lehenengo aldia, eta bai, izango du jira txiki bat, beste pare bat emanaldi egiteko asmoa dute. Baina egia esan, 11 bat estrenaldi zibatzen naute hortik. Zaten diate, bai, gehienak dira edo berriak, edo abiapunto dira. Inunek estrenatzen du, ez, diska. Ruperrena ez da berriro errepikatuko. Hori da loraldiaren hortasuna. Horregatik ez dugun zehatz mehatz kontatu, estrenaldi mota desberdinak daude, ez? Abadiarena estrenaldia da eta jiratxoa izango du, ez? Endaiara joango da eta asmoa dugu biratzeko, ez? Oraindik gaude iazko estreno batzuen birarekin, ez? Striptease egin zen Gasteizen eta orain Donostian eskatu digute. Eta striptease horretatik atalako da beste pieza bat. Loraldiaren hortasuna hori da, ez? Sustatu, bultzatu, sortu, eta gero hortik abiatu, ez? Eta bai, nik esango nuke ia dana dela estrenaldia, ez? Bilbon mentzat bai. Gero bestea, leloa baduenez ere bai, honek ez, loraldi honek, beste loraldiek hildoan jarraitzen duela, suposatzen dut, eta laugarrena izanik, aberregon kortuta dagoen ja jaialdia, edo... Bai, guk uste dugu nahiko egonkortuta dagoela, ez? Kokatuta dagoela, nahiko bai finanziabidoa aldetik eta bai sormen aldetik edo diseinu artistikoan aldetik, ez? Diseinu artistikoari dagokionez, guari gara, nik burua dauka ja datorren urtean, eta hori nago prestatzen. Eta bi urte barruko gauza batzuk ere badagoz aurreratuta, beraz, horrek esan nahi du bidea dagoela, ez? Aitortu behar dugu egon dela krisialde txiki bat finanziabide aldetik, eta atala garala, eta horregatik esan dezakegu orain egonkortuta dagoela, ez? Orain badakigu zein den loraldiaren markoa, ez? Eta loraldiaren markoa da, edizio honek markatu duena, ez? Argi dago 2016an loraldia handiago izan zela, eta hori aitortu behar dela, baina, nik uste dut marko hau ez dela txikia, marko handia da, behintzat gure ametsetatik hurbil dagoena, eta hemendik jorratuko dugu aurrera. Erantzuna? Bai? Azken, bai, Patxik? Lorez ari gara denbora guztian, baina nik uste dut lurraz ere aritu behar garela, ongarriaz, eta iaz nahiko luz eta zabal aritu zineten ginen aurrekontuari buruz, gero urtean zehar zalantzak edatu dira kulturzalen artean ere bai, nik uste dut mereziko lukela esatea ze aurrekontu duen, zer erori den, ze nortu dauzkagun orain ongarritzen, eta nik uste dut garrantzitua dela azpimarratzeko ere lur barik ez dagoela lorerik. Bai, argi dago ikusten baldin bada logoen zerrenda, bat erori da, hasieratik parkatu ez, 2016an oso handi izatera eraman gintuena, eta zan Bilbao Zazpireunek erabaki zuen aurten parte sartzea, eta hor egon da apur bat zalantza hori ez, baina Bilbao Zazpireun ordez udalak erabaki du jaialdia garrantzitsua dela Bilbon, eta kokatu gaitu Nekane Alonsoren saian, beraz kulturan, eta hor gaude, eta oso posik. Zan nahi dut erantzuna, hone izan dela.
Eta zein da aurrekontua aurten? Aurten da 150.000 euro. Zaila da ere aurrekontu ez berbaitea zer da jaialdiaren aurrekontua, ez? Hori da apur bat alde artistikoa, sedeak eta estruktura minimo bat jaialdia egiteko. Egia esan, Loraldia Kultura Elkarteak baduela urtean zehar programa bat eta gauza gehiago egiten dugu, ez? Loraldia Eskola ez da bakarrik festivalekoa, urte osoan egiten dela, baditugu beste ekimen batzuk, eta bueno, horri esker, loraldiari da edatzen, ez? Loraldiaren nortasuna edo filosofia, ez? Nahiko, ez? Luze gaude hemen, eta eskarrik asko tortzearren, eta, bueno, eskarrik asko, mila esker.